oso denbora gutxirako erregingo dugu Marijaia eta zuzenean guztiok gozatu egingo dugu momentua, asteragoaz. Agur esango diogu Marijaiari, badakizue, bere patua, bere destinua zen izango den, erre egingo da Laister, 10:00 aurrera hasiko da eta ekitaldia. Bai, 10:30 edo izango da momentu hori, eta zuzenean biziko dugu, eta askotan esaten dugu, ze momentu, ze urne ederra izaten da, aste nagusia amaituko da, pena horrekin gatoz, baina ze momentu ederra den Marijaia erretzen ikustea be bai. Zondo inguratuta Zigorriturrieta, Gabon. Gabon, bikote. Gure lankidea Euskal Telebistako txorioneko aurkezlea, baina sukaldaria eta Bilbori buruz badakigu apurtxu bet. Bai, Zigor eta Bilboko gastronomia lehiaketei buruz eta be bai. Jaiak eta sukaldaritza lotuta daude eta Bilbon ino baino gehiago, eta bueno, tokatzen zego hemen egotea, tamalez, erosorionez askotan. Epaile moduen ibiltzen zara? Bai, batzuetan bai. Ibili izan zara? Bai, eta sukaldari moduan bai. Bai, ikusgarria, maia hemen ez dago, ni lotzatu itenaz, ze esatu zuet, jatetxe bat montatu beharko zen dutenaz. Eta, bueno, disfrutetan, eta gaurko egunakin mazuk esan duzuela. Triste eta eraberien pozik. Bueno, pozik eta triste, eta horri ikusten dugu irudia, baina zer gertatu den duela gutxi hause gertatu da. Aurrezkoa, ohorezkoa. Pio Baroja muileren inguruan hortxe pregoilaria honintzen beita, Ainoa aurrekola txupinera, eta zemate sentsazio esan dute eurek zema sentimentu, eta zoragarria izan dela aste nagusi honetan, eurek izatea ikur Marijaiarekin batera, eta horrezko aurrezko hori eurentzat izan da. Hau, emozioa ikusi dugu. Honintzak berak ere hasieratik esaten zuen, negarrak ere botako ditu dala. Bueno, negarrak heldu aurretik, Laster pregoian zengo dugu? Bai. Bueno, itxasontzira nola sartu direnik. Sartu dira traineruan. Sartzen ari dira Ainoa Aurrejola eta Honintzen beita, txupinera eta pregoilaria, eta traineruan sartuko dira, esan behar dugu Deustu Arraun taldeko lagunek eramango dituzte autoridadeak. Unkipen aurpegitxu hori, Honintzarena, bien arteko adiskidetasuna, ze eredu izan diren euskaltasunarena, laguntasunarena, zaintzarena, emakumeen ikusgarritasunarena, egia esan gozatu egin dugu nelako ordezkariak izan da, eta azken txampa, nola sartu diren, esan dugu, trainera horretara, eta zuzeneko irudia momentu honetan gaueko 10:00 bat direnean, 10:02, eta zigor ikusi behar dugu hortxe trainera, Deustuko trainera, eta Marijaia badoa argiztatuta ikusiko dugu, geure begien aurren ere izango derreketa hori. Ze momentu, amaiera horren simbolikoki, amaiera hori erretzearekin irudikatuko dugu. Bai, bukatzen da urte bat, baina, badakizu urtero gainera Marijai barri bat ekartzen da bila, erropa barrixekin eta hori ziken azkenien, erretziena eta hori, aurtengoa bukatu da, tamalez, baina gitxo falta datorren urtekorako. Hori behitu behar dugu, ez? San Ferminetan egiten den atzera kontua, ez? Atzera kontua, Bilboko jaiekin edo Bilboko aste nagusiarekin egiten dena, musika entzuten dugu, bera badakizue eta gainera berezitasun bezala, hor Marijaia jartzen duten ontzio horrek tomatera izena duela, Deustutik omen datorrelako. Musika tristonekin esan bezala, Marijaia 1978an aste nagusiaren ikur bihurtu zen, Maripuri Herrera artistak sortuta etordutik ona, askotan esaten duguna, emakume bat
Mari Jainkosaren izena daraman emakume bat, Mari eta Jaia batzen dituena, eta besoak zabal-zabalik guztioi harrera egiten egondana 9 egunez, eta zenbat eskertzen dugun onelako emakume zabal bat, onelako emakume bat izatea, irira eta jaira ongietorri emango diguna. Unkituta, behintzat, hemen, irudi hau ikusten ari garen guztiok, esan behar dugu bilbotar guztiak gaur bezalako egun batean, nekean abaritzen da, tristura, eta emozioa. Eta zigorzuk komentatu duzu, jadagoeneko datorren urterako planak ezakit egiteko goizegi ote den, baina pentsatu beharko dugu gero eta gutxiago falta dela, ez? Urrengo aste nagusia estrenatzeko. Ni sukaldaria naizen hortan, da sukaldari gehienok astelena jai duten hortan, badakit hainbat eta hainbat sukaldarik oraindik Mari Jairi gaur ziotela agurrik esango, eta iaz badakit goizaldeko ordu txikik arte geratu zirela, eta zior gaur oraindik batzuk luzatuko dutela, hori bai, bihar goizean goiz, txosna guztia eta hau jasotzea tokatzen da. Gaurtik, askok, Bai, gaurtik hasiko die batzuk, txanda batzuk, ja gau guztian egongo dira jasotzen. Gainera, ikusi egingo dugu, etorri ala, txosnak zeharkatu ala, argiak itzaltzen direlako eta egia esan irudia begietatik sartzen da, oso poetikoa da, bai, amaiera honena, 21. mendetik itsas adarrera ekarrita dago, Mari Jaiaren erreketa hau, aurretik Arriagan egiten zelako, eta segurtasun kontuak eta jendeari dagokionez etzen horren beste pilatzen, baina itsas adarrekoa zoragarria da ikuskizuna. Arenaleko zubi azpitik pasatzen ari da Mari Jaia, bere azken momentuak bizi ditu, eta zuek ere zuzeneko emisio honi esker ere hau guztia ikusi ahal izango duzue. Momentu batean, aurrerago joan da, onintzaen beitaren hitzak entzungo ditugu. Regoia, azkena. Azkena izango da, eta horren ondoren, Ainhoa Urrejola txupinerak botako du azken txupina. Hor izango da, esango genuke klimax edo puntu gorena. Hor hasiko bai da, gure Mari Jaia erretzen. Esan dugu, jai eredu aldaketa ikaragarria ekarri zuela, 78ko aste nagusia sortu zutenean eta konpartsak eta lanien hasi zirenien eta Mari Jaiaren sorrera horrekin eta eredu aldaketa hori, baina ekologismoa bai, besteak beste hau oso ondo erreko da, Bai, nik hor sorginkeriarekin hor lotura dauka, hau antza, bere besoak omen daude beteta, Gorbea magalean, ilargi betean jasotako belarrarekin. Nik hori enekien, eta horrek ere lagunduko du, noski, zua hobeto hartzera. Sorginkeria orduan gau honetan sartzen da. Badauka zerbait, ez gau honetan. 8 gauetan, 9 gauetan izan da hori, Eta euskaldunei gustatzen zaizkigu sorginkeri horiek bentsat, ez da? Gure kulturaren parte badelako. Olezkoa da, orduen nahi dutezan erreteko oso material erreza, erropa horiek eta lastu edala, eta ez du kutsatzen eta ez du zikinkeriari ikusten. Eta, molde hori urtero berdina dela, Maripurik sortutako aurpegia berdina delako, baina gero beti jazten dute era koloretsu horretan, horren beste maite dugun era koloretsu horretan. Honintzak ekin zion, eta egin zion hasierako pregoian bebai Mari Jaiari, hori, ze gustora hartzen dugun ikurrabu. Erropana, hor dokumental bada oso polita, nun hartzen nola egiten dioten urtero, gantza, denda berdina juten direla tela erostera, eta, pentsa, 4 metroko norbaitetan niretzako erreza izango zen, tela gutxi beharko zen, baina 4 metroko pertsona batentzako, zenbat tela erosi behar duten, eta urtero ezberdina. Momentu berezia, bizi duguna 16 minutu zuzeneko irudia Bilboko errekan hor justu ikusten ditugu gainera txosnaguneetan, dagoeneko argi batzuk itzaltzen hasi direla. Zer gertatuko da Bilbon bihartik aurrera dira? Honintzak elkarrizketa batean komentatzen zuen. Ez dakit astelenean lanera joateko gai izango dena izen agian nire etxean konparseroen zain geldituko naiz. Egun hauetan horixe izan baita pregoilari eta txupineraren dinamika. Eta purtsuet guztiona, jaiaren bueltan ibili garana, askotan esaten dugulako, jaiaren garrantzia bai topagunea da, alkarri ikusten gara, eta segurazki alkarren arteko ezberdintasunak, txikitzeko momentu honare izan daiteke, torretan lan egin beharko genuke bai. Hori, konparsakin gertzen da, txosnekin, ez? Ze txosna zenbat kolore eta ze ezberdinak daude, baina, danak batzen dira, eta jaiak aurrera ateratzeko, adostasunetara eta heltzen da, ez? Hori, polita da. Aze irudia daukagun, soinua ere bai, txoriak txori,
entzuten dugun bitartean ikusten dugu gure Marijaia aurrera doala. Laister, sugarren erdian ikusiko baitugu, baina ez tristetu. Horrek zikloa markatzen du. Eta errautsetatik, gero, birsortuko da jaia, birsortuko da aste nagusia eta gure Marijaia. Txaloak entzuten ditugu, txalo artean agurtzen doa Marijaia, egia esan igandea da, domeka iluna Bilbon esango dugu, itxasadar hau bete egoten egunero, su artifizialak ikusten egon gara egunero, eta bestelako kontu batzuekin, gaur zubietan eta ikusten dituzue, eta txosna inguruan eta jendea, ederra dalako ikusteko, oso ondo ikusten dalako, itxasadarra erakarri dutenetik zabaldu da, jendak ikusteko aukera, baina bestelako isiltasun bat eta bestelako txalo artean maite dugulako, gure maitasuna erakutsita, baina bestelako erritmo baten goaztanok. Zigor, lehen komentatzen egon zara, hau, modu hau berriagoa da, lehen Arriaga plazan erretzen. Eta zu horren lekuko izan zara. Nik ura ezagutu dut, eta nik horatzen, gaina altura badaukagunok, ez ikusi izan da ezer, zua bakarrik, baina zenbat jende sartzen ginen, askorik ez zegoenan, orduan ez, eta hau ja nik uste dut herri guztiari zabaldu diotela, eta gaina, oso, erreka hemen, atletikek irabazten duenen zerbait ere nondi pasatzen da, hortik, ez? Hori ematen diote atletikeri, Marijaia juten dan tokitik joatekoa ere, ez? Eta dotoretzen urtetik urtera esango dugu, hasieran traineru batek ere laguntzen zion, baina orain ikusten dugu bi traineru direla, emakumeak daude, gizonak daude, zabaltzen du edana, jende gehiago biltzen da, urresku hori beba, izema jende gonden, guztiok agurrean egon nahi dugu, eta ikuskizun ederra gero esango dugulako erreta gero be, su artifizial batzuk agertzen zaizkio berari, eta apurtxu bet izaten da ikuskizuna borobiltzeko argiarekin, suarekin, eta apurtxu bet Klaudia esaten zenuen, ez da Euskaldunontzat zegarrantzitsua dan bebai, udasiera hasten dugu San Juan suarekin, apurtxu bet maiera aldean gaude, Augusto maiera honetan, eta bada erritu bat aspalditik datorrena, eta religioen aurretik eta datorrena, eta sinistu izan dugun horretan. Gure kultura, azken finean, Bai, eta suarekin bukatzen dugu, eta gaur egun gaina irudien garai hontan bizi garela ze garantzia daukaten irudi hauek, eta zorionez guretxetik hau ikusteko, aukera bikaina daukagula. Zuek etxetik ikusten ari zaretena zuzeneko irudia da, eta hau ikustean eta erreka eta gure kultura, Gabriel Aresti handia gogoratu dut, berak Bilbaoko kaleak idatzi zituen poema ezaguna, eta esaten zuen Bilbaoko kaleak gora eta bera errekatik mendira. Guk momentu honetan seinalea errekatik, Bilboko errekatik mundura zabaltzen dugu. Amarrak eta 12 minutu, 3 pertsona bakarri daude, baina gure ondoan daude. Momentu ederra hau, esaten gabiltzena, 10:00 dago aurre ikusita, erretzearen orduantxe daukagu, hala ere, adi jarraitzen dugu. Musika aldaketa bat dago. Bai. Momentu honetan taupadak entzuten dira, ez? Pregoiare entzun behar dugu. Bilbo ederra.
Bilbo geurea. Eta honintza da, ezta? Barkatu zuen aurrean Bai, entzun egingo dugu. estukitzea. Baina uretan ez naiz lurrean bezain seguru sentitzen. Bilbo gurea, gaurtik aurrera, guztion baimenarekin, Bilbo neurea. Ez dut aste ederragori gogoratzen. Maitasunez bete gaituzue. Eskerronez musu eta besarkadaz. Amesten duguna izatera, iritsi gaitezkeela, erakutsi diguzue. Idoia, Jone, Maitane, Giz, Adrián, Amaia, Milia, Josu, Mikel, gure ondoan joan zarete leku guztietara. Zaindu egin gaituzue, ulertu egin gaituzue, eroso sentiarazi gaituzue, banaka handiak zarete, baina taldean erraldoiak. Eskerrik asko. Handietan handienak beka, Bilboko konpartzak, lehenengotik azkenera, bakarrak zarete munduan, itzelak, zenbat lan egiten duzuen hau dena parte hartzailea eta guztiona izan dadin, ez dago zuen modukorik. 9 egun izan dira, 9 opari, itzi gabe nago, bizi izandako guztia digeritu ezinik. Eraiki nahi dugun herria existitzen da, hemen dago, zuek zarete. Marijaia, bihotza eta ahotsa lapurtu dizkidazu beste behin. Baina urten lagun bat eman didazu. Ainhoa Urrejola Soldevilla. Marijaiak elkartu duena, ez dezala mundu gris honek banatu. Kaixo, zuei zer esango dizuet, beste konpartzei ezerkendu gabe, baina Ainhoaren eskutik sartu nintzen zuenera eta etxea izan zarete. Etxea maiuskulaz. Bihar errealitatea itzuliko da. Heldu berriro bakoitzak bere borrokei. Goazen aurrera. Nik hilobei kontatuko diet, zuei esker, munduko hiriburuko pregoilaria izateko ohorea izan nuela behin. Hauxe da despedidea, hauxe da despedidea, zuena eta nirea. Ekoa dago, berriro hasiko naiz. Hauxe da despedidea, hauxe da despedidea, zuena eta nirea. Mundu bat sortu dezagun, aste hau bezain librea. Aste hau bezain librea, zuena eta nirea. Gora Bilboko konpartzak, gora Marijaia, eskerrik asko.
ederra. Bai. Momentua Ainoak txupina bialdu duenean, eta unkipen horrekin jonintzak Negarrak eta guzti. gauza ederra asko esan ditu, bai hasierako pregoian, bai amaierako honetan be bai, mestre iritsi gaitezkela, erakutsui diotela, eta konpartzeri eskerrak, zaintza hori, partartze hori, hitzik gabe bizizandako guztiarekin, eta eraikin nahi dugun herria existitzen dela, Aino Urrejola laguna ere, aipatu du, eta bihar errealitatera itzultzean bazte derra, danok koplatan esan duen moduan, mundu libre baten alde, bakoitzak alduen egin dezala, ezta? Ze polita esaldi hori, eta gainera beste bat azpimarratuko nuke, berak esaten du, Marijaiak elkartu duena ez dezala mundu gris honek banatu. Ze polita, ze unkigarria izan den pregoia edo hitz hauek ze unkigarriak izan diren. Zuzeneko irudia ikusten ari garen eta ja dagoeneko Marijaia erretzen hasten da momentu honetan. Honek markatzen du ofizialki aurtengo aste nagusiaren bukaera. Gaueko 10:20 minutu, Marijaia nola erretzen den ikusten ari gara, eta portxu bete esan duguna, ze ikur den bera aste nagusiaren ikurra da, aste nagusiaren bakarrik ez, berak simbolizatzen dugun guztia, eta orain, esaten genuen abarruko egitura ikusten dugunean, ziklorren amaiera, baina batez ere berritze hori, badakarrelako 9 egunez bizi izan dugun jaiaren amaiera, bestelako ondo esan dugun moduan guztiok errealitatera bueltatu beharko dugu, baina ze era ederra errealitatera bueltatzeko. Amarrak eta 21 minutu. Zuziriak atera dira tomateratik. Tomatera da, zera? Marijaia, momentu honetan Marijaiaren egitura gelditzen da tomateraren gainean, ontzi moduko hori. Zigor, lehen komentatu duzu gainera, barruko belar hoiek direla eta ze azkar erre den guztia, Bai, egia zen, zugaldari batek oinoen ezpentsaten zu horrekin gauza gutxi nalko askarregin joan dala, hor txingar gutxi geratu zaigu, eta ez dakit, txitxiburdontzi pixkat egiteko asmoa izango genuke, Bizkaitarren zerbait klasiko, baina hor gauza gutxi, Bueno, baina portxu esan duguna, ez da, iriko irudia da, baina bada, herrikoiaren irudia dakar Marijaiak, lurralde guztia batzen duelako Bilbok berez, eta aste nagusian badaude konpartzei eskerreta, oso herrikoiak diren giroak eta danok batzeko baliogarriak direnak, euskaldunak direnak bebai, eta posible da aste nagusi euskaldun bat bizitzea, guk hemen horrela egiten dugu, horren eredu geu gara bebai, laguntzen du Marijaiak horretetan, eta lehen esan duguna, Gorbeiatik etorritako lastoarekin, eta Euskal Herria danagara bebai, eta bada Bilbo, Euskal Herri osora zabalduta dagoen hiriburu handiena daukaguna. Eta mundu maiera ireki gara, ni onantzan etorrela atzerritar batzuk ikusi ditut,
Eta haiek nik pentsatzen nuen, ze irudituko zitzaien hau, ero beraien herriko festak ez dakit nolakoak izango diren, olakoak, baina ziur esan dut, honek, txundituta geratuko dira, giroan dagoen jende guztiarekin, da ero, guk hemen antolatu duen guzti honekin, ez? Eta aukera baldin badak izan badute, egunean zehar hemendik ibiltzeko, txapelketa gastronomikoak ikusteko, eta horrekin zer esan, ez? Zer moduz ikusten zu, Osasuna? Aurrera begira? Badau jendea? Bai. Oraindik tradizioetan partartzeko prest? Bai, hor, egoten da bat, Makaiagoan txapelketa izaten da, jende gutxi egoten dena, baina azkenean zuk ulertu behar duzu, holako lapiko on bat, Makaiagoena ia 200 euro direla. Makaiagoan prezioa, oliba daukan prezioarekin eta gazteak eta hor pixkat ez dira hainbeste animatzen, baina patata tortillak aurri bustanana izan da, marmitakoa, zer esanik ez, urtero jende generazio ezberdinak ikusten ditugu hor, eta maila ikusgarria da, alde horretatik zora ikusteko da. Zuzeneko irudia oraintxe bertan zigorrekin hitz egiten ari ginen, bitartean gertatzen ari dena ja dagoeneko pantalanera heldu direla bai Honintza eta Ainhoa Urrejola, eta hemen konpartzetako ordezkariekin besarkatzen, besarkada oso ondo zainduta egon direla, esan du, eta hori apurtxo bete laguntasun horren adierazlea bebai, ederra izan da, eta ederra da egia esan pregoilaria eta txupinera, konpartzen asko egotea eta eurek zaintzea eta eurek ibiltzea eratona, zeman lan egin duten bederatze egunez eta atxedena hartuko dute seguru, hortxe unkipen hori, eta amaituta Honintza, enbeita gure laguna, kazetaria, bertsolaria, Bizkaiko txapela jasten lehenengo emakumea izan zen Honintza, eta egia esan ze ordezkari ederra izan den aste nagusi honetan. Negarrak Honintza enbeitaren begietan eta besarkatzen inguruan izan dituen lankide lagun guztiei. Zuzeneko irudia ikusten ari gara eta emozionatzen hasten garak behu ere bai. Esan behar dizuegu hemen gauden bitartean ere guk hau erabat bizi dugulako, aste nagusia gainera aspalditik, hau ere unkigarria da, jende asko kulertuko du momentu hau, ezta? Eta hortxe traineruak lagunduta, iritsi dira, bertotik nola jaisten ziren ikusi dugu, orain minutu batzuk eta amaitu da, Marijaiaren erreketa honekin Bilboko aste nagusia Zigorriturrieta hasi zera lani, hasi zera txorien prestatzen. Hasi gara prestatzen, bai. Estreinaldia noiz? Nire urte betetze gunean. Iraiak 14an asteko asmoa daukagu, printzipioz, eta, errezeta berria, kontu pila bat, atal berriren bat badaukagu ere, dena ezin da kontatu, baina, Patrizia bueltatzen da, Patrizia eta biok. Bai, eta oso gotxo, bai. Jendeak asko maite zaituzte, zegoen zain, egoten dira, ia urte betetze gunean tartaren bat edo egiteko aukera egongo den? Bai, seguru, bai. Seguru baietz. Beti, Oparitxoren bat eramango dizugu txorianera. Eskerrik asko. Eta betiko moduen, zigorrek egiten duen moduen, esan dugu, Bilbon paimailanetan familiatik datorren kontua, familiako errezetak eta badaukazu tradizioarekin lotur hori gustatu zaizu beti gordetzi egeuzek eta aldanien atara eta gauri erakutsi. Haitxe eukin genion guk maizu olako kontuetan eta, haren eredua jarraituz, jarraitzen du, zabaltzen gure pasio hau, gustatzen zaiguna eta hainbeste jente posten duena. Eskerrik asko Zigor, gaur gurekin kontaketa honetan egotiarren. Laster bat, laster arte. Hori da. Laster arte. Hori da. Hemendik aurrera, jaia bukatu da, aste nagusia ofizialki bukatu da, baina auskalo, Zigorrek zer egingo duen, dagoeneko plantxoren bat, beste sukaldari batekin egin omen duelako, hori bai ona. Jaiak amaituta, aste nagusia amaituta, alde batetik, lantalde guztiari eskerrak emon gure aldetik, zuek bestalde horretan egon zaretela badakigute eskerrak emon, gure bi erreportaria ire musu handi bat. Musu bana, Eleder, Sandra, hazen olako lana egin duzue, Bilbon ere bai, aurretik ere bai, eskerrik asko guztiei, lankide guztiei eta batez ere, hor gauero egon zareten hori. Mila esker. Gabon Euskal Herria! Mari jaia dator. Mari jaia dator. Uger, Bilboko uretan. Mari jaia dator. Abuztuan dano, zade eta gazte, gizon eta andre, kaixetan.